Ze sare sozial erabiltzen duzu? Batzutan begiratzen dut TikTok edo gelan. Badut Snapchat, Biril, YouTube eta olako batzu. TikTok, WhatsApp eta Snap batzuetan. Sare sozialak Pierre Lartzabaleko ikasle horientzat laster debekatuak. Joan den astelenean diputatuek 15 urtepeko aurrei sare sozialak debekatzen dituen legea bozkatu dute. Ziburun, bosgarreneko klase untan, gazte guziak ez dira arauarekin ahuntados. Batzuk ez dira inbesteko lanjerosak eta ni ez eta inbeste hitz egiten ez duan ezagutzen jendearekin. Sare sozialen arrisku horiek ikaslek arrasongi ezagutzen dituzte, prebentzio saioak ukan dituzte lako. 2026ko nerabeak dira, nahi dut atsemanen dute atera bide bat. Debeku osoa iritzi partekatua dut. Nun ezen hobe ikastea nola erabili, nola ungi erabili zerbait. 26 ikasleren gain, amekek ez dute telefon horik, haiek araua begionez ikusten dute. Eta atxematut araua ongi dela. Laguntaldean ez dute oraindik telefonoa, gero izanen dutenean, uste dut, pixkat beranduago izanen dut, eta bai pixkat aparte sentuko nez, hor oraindik ez. Egiazki bai dekalatuan ez, erraten hautenan, egiazki zion zuen zer izan, erraten diot ez, eta ez dut kogorik ez da. Ikasle batzuek egunean 4 orduz erabiltzen badute, beste batzuentzat lehentasunez da sare sozialetan. Egiran balio duena da lagunekin egotea eta ondo pasatzea. Zergatik bizitza dago bat bakarrik eta pantailan gastatuko duzu, ez du zentzurik. Legea senatuak oraindik baieztatu behar du.